Kaixo, ongi etorri, hau da jolasten eta ikasten. Futbol ligako Panini gutuna zalen kromoak ireki ditugu gaur. Hauek dira atera zaizkigunak. Gogoratu, hilabete bakoitzeko azken igandean, arratsaldez, 15-etatik 8:00 gutunak eta kromoak alta ditzakezue gurekin. Master of Gamesen gaude, Bilbon, Maria Diaz de Haro kalea, 55ean. Zatoz eta lortu falta zaizkizu kromo guztiak. Elkarrekin divertituko gara kromoak aldatuz.